Ikerne? Jun egin duk. Banak eta albideak barditiat. Ik dauzkak, ez da? Bai. Mentxe. Ui. Ni bai baldarra. Nega izan duk. Jaso oraintxe bertan. Lastima, gerriko mina zaukat. Puta kumpea. Zutan jarri nahi nauk, ez da? Bajai daukak. Itaz paso egiten diat. Bai, orain bezala, Aitor, utzi Ikerne pakean. Ez dela ostiatu egingo haut. Eta orduan ze pentsatuko dikitaz? Bosta sola, baina irribarre gelorik enduko diat. Nek ere gustora konponduko nekek ire sudurrak. Debalde gainera. Zer gertatzen da hemen? Zerrez. Lanen nahi nintzen eta gainera etorri zait. Etorri bulegora nirekin. Ni? Barrura esan dizut. Larean ez da komeni gero gaiztorik. Bai, badakit. Eta sentitzen dut. Baina Lukasekin oso zaila da. Eta ez da berriro gertatuko. Jakina. Kalean zaude. Ze? Abixatu nizun. Baina, berak heldu nahu lepotik. Nik ez dut ezer egin. Eta azutorri zarelako, bestela... Batxegatik, hobe dugu orain moztu. Kaltea handiagoa izan baino lehen. Baina ez dauka zentzurik, berak provokatu nahu ni. Etor, paperak botatzen ikusi zaitut. Barkatu. Ez da berriro gertatuko. Zuk ere badakizu errepikatu egingo dela. Baina ez da bidezkoa, nik lan ondo betetzen dut. Baina zure portara ez da egokiena. Ja. Eta arrezena zer da? Nik kaleratzea ez da, noski? Lukas familiako baita zure hiloba. Nago tontak iretarako entzun duzu. Kalean zaude. Abokatuaren gana joko dut. Kaleratze bidegabea dago. Esklarena gogoratzea nahi? Aukereman izun etor, eta alferri galdu duzu. Hartu zure gauzak eta zoaz orentxe bertan. Kaleratzea 15 egun lehenago jakinarazi behar da. Ez ezkatu, denak pagatuko dizkizut. Horai segi. Zentut berriro ikusi nahi.